Orduan, zorionak, bosgarren postoa lortu duzu lehenengo etapa honetan Bizkaiko itzulian, ikusten genuen, pedalkada ona hartu zenula Gipuzkoako itzulian, pasaren astean garaipen bat lortu zenuen Elgoibarren, eta orain, Bizkaiko itzuli honetan erronka handia dela, burua erakustera, bikain hasi duzu eguna, etapa, itzulia. Bai, sentsazio honekin gatoz, eta, uste genuen ez zela rekorridoa hain gogorra, baina azkenean gogorra egin da, beroagatik, eta oso pozik lortutakoarekin. Nola mai gaineratu dituzu ideiak Bizkaiko itzuli honetarako, ze intentziorekin zatozte? Hankak jartzen diguten lekuan, eta ea postu on bat egiten dugun. Gaurko lehenengo etapa honekin ja ikusi duzuen nolako maila dagoen, zer giro dagoen, zer intentzio, zer esperantza azkazue? Mailota mantentzea eta ea pomadan sartzen garen. Sailkapen nagusia lehiatzeko moduan ikusten duzu zeure burua, hurrengo etapa gogorrak izango dira, baina talde indartsua dakazu ere. Bai, talde indartsua daukagu eta hanka honekin nator eta oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko.